Bueno, legebiltzarburu andrea, eztabaida hau jarraitzera etorritako gonbidatuak, kazetariak gaur bereziki greban dauden Euskal Irratietako langileak, pleno hau posible egingo duzuten langileak, legebiltzarkideak, sailburuak, Urkullu lehendakaria, atxaldeon. Balantzeak egiten direnean, balorazioak normalean atzera begirako ikuspegiarekin egiten dira, zerk ekarri gaitu onaino eta zergatik gauden eroso edo deseroso momentu konkretuekin. Iraile hasieran gertatzen dira horrelakoak uda gozatu, eta ondoren ikasturteari ekiteko promisak egiten dizkiogunean gure buruari, kirola egin, gehiago irakurri, lagunekin gehiago egon, hizkuntzaren bat ikasi, propósitos de septiembre, algunas veces se repiten en enero. Denok egiten dugu, batzuk betetzen dira eta beste batzuk ez, norberen kontuengatik edo kanpo faktorengatik gertatzen da hau. Normalean kanpoko faktoreak izaten dira autokritikatik ies egiteko saiesbidea. Erantzunkizuna nork bere bain hartzea ariketa deroserosoa izan daitekelako, errua bere adiera moralistenean harrikada bat bezala da edonontzat. Desdramatizatu eta egin beharreko zerbait izaten da autokritika, ezer eskutatzerikorik ez dutenarentzat ariketa oso asuntxua da. La autokritika es algo sano, algo natural, pero a usted esta última parte se le suele atragantar lehendakari Urkullu. Aipatu bai, aipatu duzu, zera autokritika baino egin, esango nuke ez dezula egin. Hoy tenía usted la oportunidad de hacer un balance sincero, sin fustigamientos, pero sincero, pero no lo ha hecho. Gaur misio, bizio eta ambiziorik gabeko lehendakari bat aurkitu dugu beste behin ere, ia urte, hamaika urte eta gero. 2013ko abendura eraman gaituzu, zure interbentzioaren hasieran, egin diguzu iragan eta orainaren errelatu bat, bueno, eta hemen gaude, 2023an, hamarkada bat baino zerbait gehiago pasata, gauzak asko aldatu dira, eta legealdi honetako azken politika orokorreko plenoa dugu hau. Esan bezala, irailean gure buruari egiten dizkiogun promesak islatzeko momentua proposa, etorkizunaz hitz egiteko momentua proposa. Misioaz, bizioaz eta ambizioaz aritzeko eguna izan beharko litzateke hau, eta Euskal Herria Bilduk horretarako ardura hartzen du. Guk zure gaurko eta azken egunetako hitzetatik ondorioztatzen duguna da dena ongi dagola, txarrak enduta dana ondo, ondo ari zaretela eta berdin jarraituko duzutela, gobernuari dagokionekin bidea ezin hobea baita, zuen eritziz, eta noski oraindik ez duzu aipatu, igual atxaldea, baina elkarrizketaren batean entzun dugun bezala, konspirazio bat edo badagoela, Euskal Herria Bilduk auspotutakoa, ongi ez dagoen guztiaren errudun dena. Konspirazio hori da, nonbait lehendakariaren aburuz, udara honetan hainbat anbulategi itxi izanaren arrazoia, opetara aurkeztu diren osasun arloko langileak dokumentazio entregatzeko kola luzeak egin behar izatearen arrazoia, herritarrek anbulategitan medikurik edo pediatrarik ez izanaren arrazoia, la conspiración por la que existen listas de espera interminables, el alumnado no tiene transporte para ir a clase, o que hace que no existan medios para llevar a cabo investigaciones. Señor Urkullu, tenemos un problema. Errealitate bat erakutsi nahi diguzun arren, evidenteagiak dira arazo estrukturalak metatzen ari zaizkigula, eta arazo horien oso kontziente dira herritarrak. Señor Urkullu, hay un malestar que se está extendiendo cada vez en más sectores y que además corresponden a un espectro ideológico muy amplio. Herri hau aldatzen ari da. Deskonexio badago zure jardun politikoa, EAJ-PSren tentearen eredua eta herritarren artean, eta errakala hori zabaltzen ari da. Ez duzu konektatzen herritarren kezkekin. Eta herri hau beste frekuentzia batean sentitzen ari da. Herri hau aldatu eginda termino soziologiko eta politikoetan. Irla bat ez denean munduan ematen diren tendentzia eta eraldaketen lekuko ere bada gure herria. Zulen aldiz lehendakari izendatu zinenean, pentsa telebitzak ez ziren internetera konektatzen, no sabíamos lo que eran las plataformas de streaming o la inteligencia artificial. Mugimendu feminista ez zen hegemonikoa. Larrialdi klimatikoa urrun sentitzen zen eta pandemia bat bizi izan dugu, inbazio bat, orain kotxe elektrikoa gidatzen ditugu, feminismoa hegemonikoa da eta gure gorputzetan bizi izan ari gara larrialdi klimatikoa. Parece, sin embargo, que a ustedes se les está haciendo un poquito difícil esto de reubicarse en el año 2023, pero es que estos tres territorios del país no tienen tiempo para estar esperando ni a usted ni al Partido Nacionalista Vasco. Ezin daiteke politika egiten jarraitu duela hamar urte bezala. Eta esango nuke, herritarrek argi esan dutela azken bi hauteskunde zitatan erantzunak nahi dituztela, gauzak bestera batean egitea nahi dutela, eta zuri ere esan dizutela, zuk denona izan behar duen lehendakariaren figura hauteskunde kanpainara bete-betean eraman zenuelako.
Eta ez da nere egitekoa zure lana zein den esatea, hala ere badagokit, hemen gogoratzea herritarrek zugandik zer espero duten, Jaurlaritzak ze eskaini beharko luken. Eskaini beharko luke misio bat, bizio argi bat eta ambizioa. Herri eskalako misio bat, garainko erronkei eta galderei erantzuna emateko, gai izango dena, efizientzia politikoaz eta gertutasunez herritarren beharrei erantzungo diona, bizio bat, partekatua dena, interes alderdikoi eta pertsonalak baztertuta herri honen eta legebiltzar honen anistasuna eta herri inteligentzia biltzeko gai dena, eta herri honek beharrezko izango dituen prozesu eraldatzaileak irudikatu eta proiektatuko dituena, eta jakin ambizio bat. Muga aspirazionalek gabeko proposamen bat. Izan ere, ohituagi gaituzue autokonplazentiak izatera. Eta ez, zerbait bada herri hau inkonformista da. Kontrako guztia, muga da, murrizketa da, paralisia da, eta ez da garaia geldirik egoteko. Somos inconformistas y críticas con este gobierno. Es evidente que se van a producir grandes cambios y de gran envergadura. Y nosotras estamos dispuestas a corresponsabilizarlos y también a liderarlos. Estamos preparadas. No tenemos ninguna intención de escaquearnos. Pero permítame, señor Urkullu, que le diga que hay que saber leer el momento. Y parece que les está costando. Y decirle también que la lectura sobre el momento actual debe ser sincera y, en consecuencia, muchas veces será incómoda. Y que debe usted asumir que la oposición tiene también la responsabilidad de ser exigente. No le pueden a usted sobrar ni la oposición, ni los sindicatos, ni los movimientos sociales, ni, en definitiva, la ciudadanía que le pone en cuestión. Urkullu jauna, errealitate printzipiaren exigentzia norbere etxetik hasten da. Usted ha dicho que Euskadi ha respondido bien, que tenemos muestras de fortaleza y perspectivas positivas y que el balance general es positivo. Datuak eman daitezke eraskotara, eta zuk aukeratu duzu baloia kanpora eta balorazio autokonplaziente bat egitea. Baina herri honetako hainbat esparrutan adierazle asko ez dira onak. Begira, transizio ekologikoa, klima eta energiari dagokionean, ez dakite, baino agian datuek, zure datuek fact-checkinga pasako balute, agian baten bat, ez dakit, pasako luken fact-checking hori, baino datuak ez dira onak. Iobek plazaratu berri ditu klima krisia eragiten duzen CO2 isurien azken datuak, eta isuriek 1.8%-ko igoera izan dute. Pandemiaren aurteko beheranzko joera hori irauli eginda. Berriro Europar Batasunaren batazbestekotik gora gaude. Y ha dicho que Euskadi ha reducido un 35% las emisiones y Europa un 27%. Sobre 1990, que es la cronología estándar internacional, sus datos dicen lo que dicen. Dicen que Euskadi los ha reducido un 15%, mientras Europa lo ha hecho en un 28%. Etxeko lanak egin ez dituzten bagoian gaude. Azken hiru urtetan, estatuan 13.000 megabatio berriztagarri instalatu dira, fotovoltaikoak eta eolikoak. Horietatik eaen bat, megabatio bat. Berriztagarriak mantxo doaz, lurralde antolatzeko oinarririk ez da jarri, eta transizio energetiko eta aldaketa klimatikoaren legean indarrean sartu gabe dago oraindik, eta zalantzak daude, denbora izango ote den, ez? Ea instrumento arautzarik edo planifikatzailerik izango dugun lege aldi honetan. Pobrezia murriztu eginda, bai? Baina adierazle askok 2012koak baino okerragoak dira. Aunque estamos reduciendo las formas más graves de pobreza, sigue creciendo la desigualdad y el objetivo era reducir la desigualdad. Utilizando la metáfora del ascensor, parece que solo podemos llegar desde el parking hasta la planta baja y que para subir más allá necesitamos otra llave, otras políticas públicas. Y pese al triunfalismo con el que se presentan los datos de desempleo, la realidad es que siguen siendo una anomalía para un país con nuestro nivel de riqueza y que nos siguen situando esa tasa de desempleo del 7,4, nos sigue situando en los vagones de Europa en materia de empleo. Eta bitartean, enpleguaren prekarizazio prozesuak jarraitu egiten du. Industriak sendotasun seinaleak ematen dituela esan duzu, eta realitatea da enplegua galtzen ari gara da. 2008-tik 50.000 lanpostu galdu dira. Euskaltel, Gamesa eta Ibermatika bezalako enpresa estrategikoen erabakiguneak dagoeneko Sevillan, Alemanian edo Jersey uhartean daude, eta orain arazo handi badugu. Aldiz, balorean jarrikan nahiko nuke ikerketa eta garapenaren arloan 2022an aurrekontuen akordioan lortu genuen akordioa. Horrei esker, urtero 112%-ko da inbertsioa,
ba, barne produktu gordinaren eguneko iru hori helburu izan da. Esan duzu legebiltzar hau aintzindaria izan dela etxe bizitza eskubidea onartzen, bai egia da, zuek horren kontra sekulako indarra egin zenuten arren, da horrela. Zortzi urte, esto también para el señor Andueza, zortzi urte etxe bizitza eskubide subjetiboaren garaken dekretu argitaratzeko. Gaur iragarri duzu berriro, baino lehen urtean ere bai. Alokairu sozialeko parke eskaxa, 103ra iristen ez dena, Europakoa hirukoitza denean. Eta 6 urte etxe bizitza utzen dekretua garatzeko. Etxe bizitzaren eskatzaileen zerrenda errekor historikotan. 60.000, 25.000 etxe bizitzarako. Eta alokairuen prezia inoiz baino garestiago. 6 urtetan 120 igo da. Europako emantzipazio tasarik altuenetakoa onartu duzu arazo bat dugula honekin, baina ez diguzu egiturazko neurririk proposatu. 9. aldiz iragarri duzu laguntza berdina. Eta berandu, heldu da Jaurlaritza erronka demografikoaren eztabaidara, arrastaka atera behar izan genizun inundik inora nahikoa ez den 3 urtera mugatzen den laguntza hori. Eta zaintza gurean, era merkantilista, prekario eta sexistan ebasten dira, eta desberdintasun sozialen sortzaile dira, eta apenas garatu da zaintza egoitura publikorik. Euskal Herriko mugimendu feministak greba deitu du datarronen azaroaren 30ean, zaintza sistema publiko komunikazio bat aldarrikatuz. Zu gaur berriro iragarri diguzu zaintzaren ituna, mugimendu feministari gabe. Ez da posible. Eta deigarri egin zait, berdintasunak ere leku gutxi izan duela zure hitzartzean, hori ere bere horretan uste dut badala ahultasun bat. Hitz egin genezake baita ere pandemia hitz egin dezun honetan residentziek duten egoerataz y de la falta de desarrollo suficiente de plazas públicas y de cómo las familias se tienen que buscar la vida para hacer frente a sus necesidades de cuidado. Eta ze esan, zerbitzu publikoen gainberaren adierazpen argienetakoa da Osakidetzaz, denok aipatu dugu, baino 10. Kezka zan zure legealdia hasi zenean 2013an eta orain 2. da. Gehien baloratzen zen politika publikoa zen orduan, orain 10 baten ostean suspensoa jaso du lehen aldiz. Eta hau izan da, ba, azken denbora honetan Osakidetzan eman diren arazo guztien lekuko nagusienetako bat. Ayer mismo el sindicato médico manifestó que este ha sido el peor verano para trabajar en las emergencias. Ta izan ditugu, ba, ambulategi etxierak, pediatra eta medikuri gaboeko ambulategiak, izan ditugu kola luzeako petarako dokumentazio aurkezteko. En fin, y mientras tanto, desde que usted gobierna, los seguros médicos privados han aumentado un 24,2%. Hoy nos ha traído una promesa de limitar las listas de espera, reducirlas, una promesa que se limita a cumplir el decreto referido a las listas de espera. Creo que es muy significativo, ¿no? La pregunta es si lo va a hacer reforzando Osakidetza o haciendo derivaciones a la privada. También nos decía que Euskadi ocupa el lugar 14 en el índice de desarrollo humano, pero es que hemos llegado a estar en el 6º y el objetivo era estar el 5º. Agorpen zentzuak ere eskuntzan, hizkuntza ereduak ez du bete behar bezala euskalduntzen, segregazio estrukturala bihurtu da eta jaiose tasaren berakadak gure sistema guztiz tensionatu du. Badugu erronka potolo bat honen inguruan eta seguro nago horren aurrean hitz egiteko aukera izango dugula, guk orain arteko erantzunkizunez jarraituko dugu. Ez duzu aipatu erregenerazio demokratikoa, justu de Miguel Auziaren legealdia izan denean hau, eta gardentasuna eta jardurira egokien alde presentatu eta aurkeztu diren proposamen guztiak blokeatu dituzue sistematikoki. Gardentasun eta parte hartze legeak 10 urte damazki, barbetxoan. Eta bat nator zurekin euskararen egoeraren inguruan, onartezina eta bortitza da euskara jasaten ari den oldarraldia. Eta esango nuke eskatzen duela erantzun bateratu bat, bai? Kontseiluak manifestazio deitu du azaroan 4ako eta hor dugu aukera bat erantzun bateratu bat emateko, baina erantzunak behar du bateratua eta eraikitzaile izan. Ezin dugu beste aukerari galdu adibidez enplegu publikoaren legean edo konsumo legean gertatu bezala. Gidoi aldatzeko eskatu digute ikusten tutzezkoen bueltako hainbat eragilek, ba hori, aldatu dezagun gidoia eta egin dezagun elkarrekin. Eta pentsatzen dut dagoeneko ukaezina dela, segurtasun ereduaren inguruko arazo badugula. Deflaktazioak aipatu dituzu, 10 urteren bueltan Alderdi Popularrarekin adostutako sistema fiskal badugu, inoiz ez datorren ebaluazio bat eta bitartean Ayusok aplikatzen dituen partxe berak.
Bueno, balantze honen austean, egin gu hemen egon gintezke, pues nolabait gobernuaren akats bakoitza ospatuz, edo egin genezake arduratik erantzun inkizunetek eta empatiatik erantzun legealdi osoan zehar egin dugun bezala, eta horrela egiten jarraituko dugu bai gau, eta bai gainuntzeko geratzen den denboran ere. Euskal Herria Bildun kezka eta arduraz bizi baitu zure gobernuaren ekimen eta ambizio falta, eta oposiziotik bada ere lidergo hartzeko autua egina dugu. Legebiltzar honetan aurkeztu ditugu mota guztitako ekimenak, eta egin ditugu eztabaida publiko eta politikoak legebiltzar honetara ekartzeko aleginak egin ditugu. Baina esan behar dizut, gehiengo osoaren paretarekin egin dutela topo gehienetan, rodilloarekin. Gobernuak eta berau sostengatzen duten taldetek ez dute oposizioak beraien proposamenekin izandako erantzunkizun eta eskuzabaltasunik izan. No parecen ser capaces de entender que son todas propuestas constructivas. Y también fuera de este Parlamento, Euskal Herria Bildu ha demostrado su capacidad de llegar a acuerdos y trabajamos para generar consensos y habrá debates que enriquecen este país y quieren responder a las preguntas que se nos plantean, porque en contraste a su falta de misión, visión y ambición, existe otra forma de hacer las cosas. Begira, Urkullu lehendakaria, Laila Martínez politologoak dion bezala aukerragoa den etorkizun bat bakarrik imaginatzen badugu, oraina onargarria irudikutuko zaigu eta ez dugu borrokatuko gauzak aldatzeko. Eta guk Urkullu jauna ez dugu oraina, baina aukerragoa izango den etorkizun bat nahi. Herri honek ez du jarraiko otasunezko kudeaketarako plan bat behar, baizik eta diagnostiko zintzoa eta herri proiektu sendu eta partekatu bat. Jauzi bat emateko unea da. Bost erronka estrategiko proposatzen ditugu herri honen zati honen modernizazio prozesu horretan baterako. Burujabetza estrategikoa, testuingurune energetiko eta ekonomiko globalean gakoa izango dena, energian, elikaduran eta industrian baldintza, tresna eta helburu propioekin jardutea ezinbesteko izango baitzaigu, ongizate egiturak aldatzea, uste dut hitzegin behar dugula zerbitzu publikoek behar duten transformazio oso horretaz, ezagutza sistema berritu beharra dago, herri honen zerbitzura jardungo duen ezagutza sistema berritu beharra dago, hezkuntza sisteman eta unibertsitate eta ikerketa sisteman transformazio egin behar da, eta behar dugu identitate komunitario indartsu bat. Kohesio soziala bermatuko duen identitate komunitarioa indartu behar da. Herri nortasun bat, kolektibotasun bat, identitate kolektibo bat ezinbesteko zaigu. Segurtasun eredu propio bat ere behar dugu, eztabaida garrantzitsua da eta ezintzaio zeharka heldu. Baina begira da altxata, jada deno kontziente izango gara planteatutako jauzi estrategikoa egiteko desabantaila bat baduela Euskal Herriak. Gure herriari ukatzen zaion burujabetzarako eskubidea ezinbestiko aldagaia da aipatutako jauzi hori emateko. Burujabetzaren auzia zerbait bada, erraz ulertu eta ulertaraztekoa delako, ala nork erabaki, zer erabaki eta zein eremu geografiko eta politikoan erabakitzen duen ebatzita ondorioztatzen da. Euskal Herria Bilduren ustez, guztiaren inguruan erabakitzeko ariketa demokratikoa Euskal Herrian lan eta bizi diren herritar guztiei dagokie. Eta hau da gure posizioa, 0 kilometroko ezkerraren posizioa. Jarrera eta eritzi hau aspalditik dator eta presgaitu bizitzea tokatu zegun momentu historikoak. Aste honetan, 25 urte bete dira Lizarra Garaziko adierazpenetik, baina foruak ezabatu zituztenean kokatu dezakegu Euskal Gatazka politikoa deituriko fase historiko garaikidearen jatorria. Ordundik, herri honek dagozkion askatasun eta burujabetza berreskuratzeko lan egindu eta hainbat proposamen maigaineratu dira. Reintegrazioen foral plena, Lizarrakoa bezala Gernikakoa zein herri batasunak aurkeztutako autonomia estatuto nazionala, Ibarretxe lehendakariaren proposamena zen Loiolako akordioa, eta nola ez, legebiltzar honetan osatutako oinarri eta printzipioen akordioa, EAJ, Euskal Herria Bildu eta Podemosen artean lortutako akordioa, beste askoren artean Maialen Iriarte kide eta laguna lanari esker aurrera ateratakoa. Osotara, mende eta erdira dama herri honek bere nazio, kultura eta esparru geografikoaren aitortza zein bertan bizi eta lan egiten duten herritarren erabakitzeko eskubidea exigitzen. Eta jakina, Euskal Herria Bilduk irakaspen argi bat atera du ibilbide guztionetatik. Momentu historiko honetan Euskal Herria bezala aritu behar da.
Hoy, una vez más, en este pleno de política general, ha planteado usted una reflexión al respecto, señor Urkullu. Ha reivindicado el cumplimiento del Estatuto de Guernica, el proyecto para un nuevo estatus y el reconocimiento de la nación vasca. Euskal Herria Bildu comparte estos tres objetivos, entre otros. Por lo tanto, parece que puede haber bases comunes para emprender un camino como país y aprovechar así el momento histórico. Gaur berriro ere, politika orokorreko pleno honetan, aukera bat planteatu duzu, aukera horretan Gernikako estatutuaren kumplimentua, estatus berri baterako proiektua eta Euskal Nazioaren aitortza aldarrikatu dituzu. Euskal Herria Bilduk bat egiten du, ez? Hiru helburu hoiekin besteak beste. Badiruri herri bezala bide bat abiatzeko oinarri komunak egon daitezkela. Eta horrela momentu historikoa aprobetxatu. Momentu historikoa delako hau. Bai estatu bai Espainiarrean zein frantsesean lurralde auziak protagonismo hartuko baitu datozen hilabete eta urtetan. Estatu frantsesean 2024ean aldaketa konstituzionala gauzatzeko negoziazioak irekita dituzte Kanakiar hiriko herriko ordezkariekin. Euskal Herria Bilduk harreman historikoa dakak Kanakiako mugimendu independentistarekin eta bat egiten dugu haien aldarrikapenekin. Gaur hemendik oberena opa diegu eta irekiko den eztabaidan euskaldunak, korsoak, zenbretoiak ere zer esan eta zer egin badutela aldarrikatzen dugu. Estatu espainiorrean ere nabaria da uztailaren 23ko hauteskunden ostean estaturik gabeko nazio jokatzen dugun papera. Izan ere, Euskal Herriko eta Kataluniako independentista eta subiranistari gabe, ez da Espainiako estatuan gobernu aurrerakoirik izango. Ez da zerbait berria, aurreko legegiltzaldian ere, norabide horretan arraun egin genuen, bai Euskal Herria Bilduk, zein legebiltzar honetan kasuan, EAJak ere. PP Vox eskuin muturreko aliantzari ateak izteko konbentzimentu horrek berak, legegintzaldi berri bati bide emango diolakoan gaude, baina ez da nahikoa izango. Gehiengo plurinazionala egongo bada, agenda plurinazionala egon beharko da. Eta honek ezinbestean, Estatu Espainiarrean existitzen diren arazo nazionalen inguruko eztabaida eta irtenbide demokratikoaren inguruan hitz egitea ekarriko du. Aukera historiko hau aprobetxatu egin behar dela uste dugu eta ambizioarekin egin behar dela. 78ko erregimenaren mugak azalaratzen dituen eztabaida ambizioarekin bezala zuhurtzia politikoarekin egin behar dugu. Horrela ari gara Euskal Herria Bildun. Zuhurtziarekin lan asko egiten eta zarata gutxi ateratzen. Misioarekin, bizioarekin eta ambizioarekin. Herri bezala egin behar da. Ikuspegi nazionalarekin eta akordio baten eskutik. Herri akordio baten eskutik. Akordio bat zeinakalik eta txekimendu gehien bilduko dituen. Alderdi politikoenak, sindikatuenak, unibertsitateak, gizarte zibilarenak, finean, herri honen aniztasuna aintzat hartuko duen herri akordioa. Jakina Estatu Espainiarrari ezer planteatu aurretik, Euskal Herrian berretsi beharko litzateken akordioa. Zertarako? Herri bezala negoziatu alizateko. Izan ere, Euskal Herria Bilduk ez du kontemplatzen alderdi bezala aritzea inundik inora. Protagonistak herritarrak eta herri hau izan behar dira, instituzioekin batera. Euskaldunen borondate demokratikoa ordezkatzen duten Nafarroa Garaiko parlamentuak, legebiltzarrak, foru aldundiek eta udalek alegia. Instituzio hauen errespetuan eta hauen lidergopean ere egin beharreko eztabaida da hau. Beraz, Euskal Herria Bilduren eskua luzaturik dago elkarlanerako eta akordio historiko zabal bat erdiesteko. Gure proposamena irekia da. Alderdikerietatik at kokatzen da eta momentu historikoak eskatzen digun ambizio eta zuhurtziarekin egina dago. Euskal Herriak bere nazio izaera aitortua behar du, errespetatua eta demokratikoki adierazia. Bide hau lehendakari jauna denon artean egin behar dugu. Borondate guztiak bilduta. Gonbitea luzatzen dizuegu, lehendakari jauna, baita ere borondatea duen alderdi orori. Decía en euskera que nos encontramos ante un momento histórico y que este país, esta nación, necesita de soberanía para afrontar los grandes retos de época. En definitiva, consideramos que la soberanía es quien decide sobre qué y respecto a qué ámbito geográfico. Y eso corresponde a todas las personas que viven y trabajan en Euskal Herria. No es nada nuevo, este país lleva siglo y medio debatiendo y proponiendo al respecto.
Hoy, una vez más, tenemos la oportunidad de hacerlo, ya que tras los resultados del 23 de julio, el debate territorial está y estará sobre la mesa. Nosotras y nosotros consideramos que dicho debate ha de darse primero aquí. Tiene que ser un debate de país. No debe ser un debate partidista, sino un debate de país que nos lleve a un acuerdo también de país. Dicho acuerdo deberá ser refrendado por la ciudadanía vasca para después ser negociado con el Estado español. Y, señor Urkullu, hoy le tendemos la mano para dicha colaboración y para la elaboración de un acuerdo histórico. Una mano tendida para un acuerdo amplio, interinstitucional, más allá de los partidos políticos y con claro protagonismo de la sociedad civil. Señor Lehendakari, parlamentarios, parlamentarias, debemos hacer este camino juntas y Euskal Herria Bildu tiene toda la voluntad de hacerlo. Eta bukatzeko, honetan proposatzen dugun metodologia berdina, metodologia kolaboratzaile horrek, balio du legebiltzar honetan eman behar diren debate eta heldu behar diegun erronka guztiei aplikatzeko. Es una forma de hacer las cosas diferente, vanguardista, cooperativa, gobernanza feminista y requiere un liderazgo compartido. Esto no es un debate en torno a personas, es un debate sobre modelos de gobernanza. Herri honen etorkizunerako nuklearrak izango diren debateak ezin daitezke soilik legebiltzarraren lau hormen artean eman, eta behar beharrezkoa da egiteko moduei buelta bat ematea. Asumitu behar dugu ekosistema kolaboratiboak behar ditugula, administrazioa, gobernua eta herri honetako indar guztia, inteligentzia guztia elkarlanean jarriko dituena. Eta horrek eskatzen du gobernantza eredu berri bat, nahi bezala izendatu daitekena, nahi bezala, kooperatibo, kolaboratibo, nahi bezala. Baina ez dala diskursoak aipatzeko, da praktikatzeko. Eta behar ditugu aliantza berriak. Herria gai da jauzi bat emakiteko termino sozialetan eta nazionaletan. Posible dira aurrerapenak termino nazionaletan eta posible da egiten direnak baino politika usartagoak egitea. Horretarako gehiengoak badaude. Euskal gizartearen pluraltasunari bide emango dioten akordioak aldarrikatzen ditugu gaur beste behin. Argi esango dugu, argi hitz egiten dugulako, eskua luzatuta dugu elkarlanerako, erronkei aurre egiteko, prest bustitzeko, prest kontraesanak asumitzeko, konplexurik gabe, arazorik gabe, determinazioz. Euskal Herria Bildu prest dago auzolana praktikatzeko. Lege garrantzitsuak daude mai gainean, uste dut abagunea baliatu beharko genukela ez legeak abulto aprobatzeko ez. Ez gero balantze horretan lege gehiago aprobatu direla esateko. Legeen edukien bueltan, ambizioz, bizio eta argi batekin norabide aldatu eta etorkizuna prestatzen hasi eta beharrezkoak ditugun lekuneak marrazten hasteko saiakera egin beharko genuke. Eta hor aurkituko gaituzue lanerako prest exigentzia maksimoarekin. Urkullu jauna, hemen ez dago konspiraziorik, hemen dago misio, bizio eta ambizioa daukan indar politiko bat. Euskal Herria Bilduk herri hau eta herri honen zati hau hobetu egin nahi du. Eraginkortasun politikoz erantzun nahi die herri honen erronka berriei eta bere herritarren kezkei. Bizio partekatuarekin egin nahi dugu gainera modu kooperatiboan, eragileen elkarlana eta komunitatearekin batera. Zuekin ere bai. Ambizioa handiz. Gure ambizioa berdinen Euskal Errepublika baita. Eta egingo dugu. Egingo dugu. Salvador Allende esan bezala, se abrirán de nuevo las grandes alamedas por donde pasen las personas libres para construir una sociedad mejor. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kortajarena Anderea. Eusko Abertzaleak taldearen ordezkaria, Egibar jauna, zurea da.